Ez daukazu ezer, misto kaja bat eskutan. Ez daukazu ezer, niretzako berezia zara. Ez daukazu ezer, naufrago izateko bidali buruan bat. Ederretan eder, niretzako berezia zara. Niretzako berezia zara. Niretzako berezia da. Ez daukazu ezer, gauzak argi dituen, hori pilatu duen. Zalantza bildu mazkan. Ez dakizu ezer, empatiaren bame arkitektura da. Ez dakizu ezer, niretzako berezia zara. Niretzako berezia zara. Niretzako berezia bade. Ez daukazu ezer, gauzak argi dituen, hori pilatu duen. Zalantza bilduma, mugak argi dituen, hori probatu duen. Liberdade, suerte hori, zaldi zauritu baten, begirada dauka gauak, utzi nazu maitatzen. Bueno, eta noiz hasi izan du patroia? Bueno, aurten da 3. edizioa. Lehenengo edizioan Gipuzkoako txapelketa izan zen. Lehen urtean, 2. edizioan Euskadiko txapelketa, eta aurten berriro ere Gipuzkoako txapelketa. Aurten 3. edizioa dela. Gero eta esperientzi gehiago daukagu, eta pixkanaka saiatzen gara gero eta hobetu egiten. Eta gaurko egunerako ze espektatiba dauzkazu ere? Nola uste duzu aterako dela? Bueno, espero dugu, eguraldia oso ona atera zaigu, hori importantea da baita ere, batez ere bizikletan jetxierak eta hori arriskutsuak direlako batzuk. Eta oso gogoakin gaude, eguna proposa esan bezala, inoiz baino jende gehiago ere bai, jendeago gutxi ikusten dugu, eta antolatzaileak baita ere herriketan ja hasteko eta ikusteko behar nola joan gaurko proba. Prestakuntza aldetik jende asko dago implikatuta. Bai, antolakuntza taldean pastaket igual 20 piko bat gaude, eta gero bolondrez kristolan egiten dute, azpimarratzekoa da, 80 inguru, bolondrez inguru dauzkagula, eta hori oso garrantzitsua da, bestela horrelako probarik ezin dira egin. Kontu hartu behar da, proba hau egiten dela herrian zehar, karretera irikitak eta jendea behar da, eta oso gustora eta oso pozio da. Mila esker, aber nola atatzen da? Eskerrik asko, bai. Arratsaldeon eta hemen gaude hiru esatariak, arratsaldeon Beñat, arratsaldeon Magi eta ni neu Xabat ze moduz. Txaldeon Xabat. Kaixo, ondo hementxe. Bueno, prest gaude ez hasteko, hemengo duatloia eta pixkat hitz egiteko eta ea nola atatzen den. Bai, hor ikuste jo korrikalarik ez, llamadan zai, noiz irteera gerturatuko, eta esan dizun bezala, bai, giroak launtzen du, giro edarra dago, herriak ikusten da erantzuteula,
kaleak jendez lepo daude, eta bai, oan protagonistak bere dira, ondo ateatzen zaie karrera. Hori da, orain justo ikusi ditzakegu salida emangoan inguru hortan, bai Helen eta bai Ainhoa Murua, bi favoritetako bat, zuk, eta hori ikusten dugu Aitor Raidala parte hartzaileei ongi etorria ematen, eta banan-bana irteera marra horretara deitzen favorita nagusienak. Oso ondo ikusten zaie, gainera, ikusten ditugu ez, ateratzeko, saludatzen ari direla, eta duritasuna ez zaien notatzen, nola ateratzen zaien, gerturatzen ari direla ikusten ditugu. Bueno, eta emakumezkoen lasterketari pixka bat testuingurua edo jartzeko, aipatu favorita nagusiena Helen Alberdi daukagula, azkenean aurreko astean zuian txapela eramantzun, eta distantzi erdian Espainiko txapelketa batzuk ditu, eta nahiko espezialista da bai duatloian, eta baita triatloian ere batez ere distantzi erdian, baina motzean ere oso ondo ibiltzen da, eta baitu beste Euskadiko txapelketa batzuk eta Bizkarrean. Ondoren aipatzeko ere Ainhoa Murua, nik uste triatloian eta duatloian Euskadi mailan behintzat erreferente nagusienetako bat dela, lau olimpiar joko dituralik, eta gero aipatzeko beste favorita batzuk, adibidez Enara Oronoz saltokikoa, batez ere espezialista Espainiko txapelketan egu triatloian, eta baita adibidez Lea taldeko Nerea Kalbo eta Loia Oiarzabal Euskadiko zirkuitoan nahiko emaitza onak lortzen dituztelarik. Miren, Josune Bikuña aipatzeko ere, azkenean veterana bat eta beti ibiltzen da nahiko emaitza onak lortzen, edozein lasterketa dela eta urtea joan eta urteak etorri berdin nahiko maila ona ematen jarraitzen du. Eta azkenik aipatzeko Isabel Dumal neguko triatloian hainbat garaiku estatal ditularik 14 bat edo, eta hau izan da triatloi munduan eta lehen pioneretako bat kirolau hasiera-hasieratik bultzatu dula. Hasi aurretik bat igual ibilbidei ingo dio referentzi bat, ez dakien antzako, ez du nantzako kirolau, errepideko duatloia sprint distantzian banatuko dugu lehenengo 5 kilometro korrikako sektoreekin, gero 20 kilometro bizikletan eta bukatzeko 2 kilometro terdiko ibilbidea berriz korrika. Eta hasi aurretik erreferentzi bat, igual zizurgilko duatloiko ibilbidea, ez? Hor ikusten dugu irteera hartzea doazela, eta okerrezpano 10 bat segundu esan dituzte. Izugarriare hurbildu da, duatloia ikusteko. Hasi dira, ikusten ditugu, atera direla. Bai, hor irteenan eskubitara hartuko dute, Fraixoro bidetik Uliazpi zentroai, bueltan rekorrido eiteko, eta gero berriz, oan ikusten ditugun aldapagora hortan, berriz bera jeisteko, ez? Hor ikusiko dugu, hor Fraixoron gora doaz. Nabarmentzeko aurtengo emakumezkoen parte hartzea 50 baino gehiago daude apuntatuak, eta aipagarria da izan ere zenbaki horietan oso gutxitan mugitu izan da parte hartzea, eta berriro pixka batea indartzen di joan emakumeen parte hartzea ere urteak joan ala. Eta oraingoz ikusten dugu, aipatutako bai Ainhoa Murua eta bai Helen Alberdi daudela karrera lideratzen, eta, entrenatzailea eta bere pupila azkenean. Ikusiko egun nola dijoan karrera, jarraituko orain beinatek azaltzen pixka bat nola dan rekorridoa. Baina, nik uste dut bi favorita garbiak ja beraien maila edo erakusten hasi diala, lehenengo momentutikan. Bai, hor esan dugun bezala, hortxe daude, Uliazpiko zentroai oantxe kaskoa iritsi eta buelta ematen, eta hortik aipatu bezala, hilo duten aldapa bera jetxiko dute. Hor, trenbidea gainetik pasatzen den zubia igarako dute,
eta handik Ugareko auzora gero ikusiko dugu, zuzengune luze bat, eta berriz Elbarrenako auzora gerturatu noski. Aldapa gora izateko erritmo bikainan dihoztela ikusten zaie. Bueno, orain jaisten. Aldapa bera dihozte, baina bai, erritmo bikainan dihozte. Bai, azkenean, aipatutako rekorridoari oraingoan 2 buelta emango izkiote, bizikleta hartu ondoren bai bigarren lasterketa izango dela buelta bakarra, baino oraingo hontan 2 buelta emango izkiote, beraz aldapa gora bera hori bitan ingo dute bizikleta hartu aurretik, eta nabarmentzeko aipatu bezala bai Helene bai Ainoa doazela bata bestea segika, eta handik 5-10 segundora edo beste taldetxo bat, ikusiet saltokiko monoren bat edo badagola, suposatzen dut Enaragonoz eta Leako segundo batzuk galduta, lasterkuta buruarekiko. Horra ipatu duen bezala, ja aldapa bera iriste erdia, eskubitera hartuko dute, tren azpitikan pasako dira, eta berriro eskubita hartu, lehen esan dugun bezala, Ugare auzua gurutzatu, zuzenbide luze bat daukate, eta bukaeran, zuzenbide horren bukaeran, 180 graduko buelta bat hartu, eta berriro Elbarren auzo erdigunera. Ikusten dugu giroak asko laguntzen duela, ez? Jende asko hurbiltzen dela, edo hurbildu da ikusten dugu, aldamenetan jende asko dago, ez? Korrikalariei animatzen eta horrek asko laguntzen du, holako karreratan. Bai, tamainik hasieran aipatu bezala ikusten da, ez? Diferentzi bat badagola, Ainoa eta Helenetikan beste partaideetara. Lehenengo momentutik aurrera tira dute, bila bakarrik eta orduaz. Aipatzekoa da ere, normalean horrelako lasterketetan lehenengo kilometroa nahiko azkarra izaten dela, eta hemen zizurkilen handikapa edo dago azkenean aldapa gora bera horrekin, baina hala ere nahiko azkarrigo dutela ikusten da, eta orain jarri duten ritmoa ere oso bizia dela esango nuke. Beraz, nik uste dut azkenean diferentziak handitzen joango diala, ikusiko egoea nola joan karrera, baina gero beste aldere esan aurtengoan emakumezkoak izan dutela lehenengo ateratzeko aukera hori edo, eta aurreko urtean alderantziz egin zen, ni gaurreko urtean egon nintzen karreran eta egia esan eskertuko nuke lehendabizi emakumezkoak ateratzea, bai bisibilidade aldetik eta baita azkenean jende gaztea eta berria probatzea etortzen danean hasieratik bigarren posizio batean edo mutilen atzetik ateatzeakoan ja nahiko karreratik kanpo gehatzen zea eta anulatzio hori edo ekiteko berdintasun ikuspegitik nik uste dut txalotzekoa dela hartutako erabaki hau eta zorionduko nuke zizurkilgo du atloia indar hori emateagatik, edo, emakumeoi gure lekua emateagatik. Horri iristen nahi dira, ez lehen esaten gendun zuzen bide horren bukaerara, oain hartuko dute 180 graduko buelta, eta berriro herrigunera, ez? Distantzia hartuta doaz biak, gaina Helene nabarmen karreraren ardura hartuta esango nuke Maili. Bai, nik uste dut azkenean Ainoak badakila Heleneren maila zein dan, bere entrenatzailea izanik, eta badakila bai ze ritmotan egingo duen lehenengo korrikaldia eta zein dan bere lekua. Orduan nik uste dut ikusten denagatik behintzat Helenek ritmoa markatu dula, ritmo fuertea lehenengo bueltarako, Ainoa jarraika dagola, eta horrela izango dela, antza denez behintzat, horrela ematen du izango dela pixka bat lasterketa osoa. Lehene aurretik pixka bat laguntzen eta ritmoa markatzen, eta nik uste eta azkenean entrenatzailea eta Ainoa Muruak jakindazte rekorri daukidun ere entrenatzailea eta atleta elkarren ondoan lehiatzen egotea oso momentu polita dela bientzat, eta horregatik ere daudela gaur biak hemen, parte hartze guztiei plazer hori eskainiz. Azkenean triatloiko bi referenterekin lehiatzea oso polita da. Eta hoxe. Bai, horra ipatu bezala, ez berriz Elbarren auzoko erdigunera doaz,
Ibai ertzetik jungo dira Zubimuxu zubira arte, beste zuzengune luze bat, eta handik berriz bigarrengo buelta bat hasi. Lehen aipatu bezala lehenengo sektore 5 kilometro dira, korrikako zirkuituak 2 kilometro terdi ditu, orduan lehenengo sektore honetan 2 buelta, eta azkeneko sektorean bizikletan ondoren buelta bakarrein beharko dute. Bueno, ikusten dugu ritmo polikian dihoztela, ez? Oso distantzia nabarmena da, eta disfrutatzen ari direla ikusten zai, ez? Ikusten zai nola dihozten biak bata bestean atzetik. Egia esan ikusten da ritmoa oso altua dela, eta nik uste momentu honetan biak sufritzen dijoazela, pentsatzen dut lehen ez dagoela erritmo hietara ohituta, orduan ematen ariko zaio, eta bigarren bueltari begira eta bizikleta hartzera begira, nik uste dut, orain ikusten dutenean erreferentzia puntu batzuk badaude zirkuitoan, eta ikusten dituztenean erreferentzia horiek zeintzuk dian, pixka bat karrera regulatze aldera erresago egingo zaiela. Atzetikan esan bezala ikusi ditugu bai Enara eta baita Nerea Kalbo eta Lola Oiartzabal, nik uste dut azkenan aurreikuspenak oraingoz behintzat betetzen ari diala, eta talde txorretan aipatu Lola azkenean denboraldi honetan azken txampan behintzat trail munduari edo lekua gendiola eta nahiko emaitza honak ari dela lortzen, orduan gero 3. postuaren lehian ikusten polita izango dela bizikletako sektoreak nabarmen definituko baitu podiuma, iruditzen zait behintzat. Eta hor ikusten ditugu, ez? Lasterketa burun doazen bai Helen eta bai Ainhoa bigarrengo itzuli hasita, lehen Maik aipatzezun aldapa gogorrontan, lehenengo momentutik erabakigarri izan dana, horra hautsi da lehenengo 500 metrotan hautsi dute karrera bi hauek, orain ikusi beharko da, ez? Helene zenbat estutzeko gai dan, Ainhoa zenbat aguantatzeko gai dan, Ainhoak estu dezake. Bueno, eta bigarren sektoreari begira rekorridoaren zehaztasun batzuk esango izkizu orain beinatek. Bai, lehen aipatu bezala, ez, 20 kilometro dira, hemen ere lehenengo sektoren bezala, lehenengo korrikako sektoren bezala, 2 buelta eman beharko diziote 10 kilometroko ibilbideai, eta orduan, ibilbideak berak ditu bi igoera, ez? Igoera hauek adunako igoera dira eta zizurkilgoiko igoera dira, eta baita ere bizikletan erabakigarri izan daitezkenak, ez? Iruditan ikusten ditugu gain gizonezkoak, hauek ere emakumeak induten bezala, ez? Kamara de salida horretan, favoritoak dianak, igual aipamen bat indezakegu, favorito hiri? Bai, aipatzekoa da aurreko urteetan podiumean ibidean bi izen nabarmenenak hemen daudela, bai Joanes Goitisol eta bai Urko Erran, biak ere Euskadiko zirkuitoan espezialista batzuk, Urko Erran Europako txapelketetan duatloikoetan eta aritua, eta beraiei jarraika Aimar Murua, non aurten Euskadiko txapeldun izan dan Ainorgan, eta pixka bat Joanesen ritmoa edo ari dela jarraitzen, korrikalari fina eta bizikletan ere aditua. Eta ondoren aipatzeko, Mikel Arrasate Euskadiko txapelketan ere bigarren postua lortu zuna, Aratza Izpurua ere lekitxarra sopelanan 3. eginik, eta Joanesen taldekide alusimakoak ere aipatu beharko genituzke, kontuan hartzekoak baitira azkenean goiko postoietan egongo dialako, Aitor San Vicente, Javi Fernández edo Borja Martín. Hor ikusten ditugu, ez? 2 minutu eman dizkie, irteera hasteko, momentu hortan Maia imaginatzen urduritasunak, tensioa izango dira. Egia esan 2 minutu horiek nahiko luze egiten dira, ze azkenean kamara jamasetikan irteera amarrara gerturatzerakoan urduritasun guztiak pizten zaizkizu, revoluzioak igo, eta
zabe pentsatzen, lehenbailen ematen duten salida korrika eta ja, pixkat urduritasun horiek korrika askatzeko. Egia da, aipatu izan diatela gizonezkoek, salida eta berehala aldapa eukitzeak oso gogorra egiten duatloi hau, ze emakumezkoen kasuan ikusi dugu hasieratikan alde nabarmenak edo egon izan diala, nire kasuan aurreko edizioetan ere lehenengo metroetan ja nahiko distantzia lortzen besteekiko, baino gizonezkoen kasuan ez da horrela, eta orduan hasiera-hasieratik joan behar dira 100% ematen, eta hori aldapa hori horregoteak gogorra egiten du korrikako sektorea. Hor ikusten ditugu ez, igoera biak batera indutela, emakumezkoen karrera idagokionez, bai Helen eta bai Ainoak, itxura guztia dauke, oain datozen bi zuzengune hauetan bietako batek eraso bat jotze ez badu, bizikleta biak batera helduko dutela, ez, bai? Bai, nik uste azkenean orain igoeraren ondoren ikusi dituzte zein dian erreferentziak, zein dian distantziak, atzeko taldetxoan ondagoen, eta ez dut uste atakerik egongo denik, lehen aipatutakoarengatik eta gero atzean ikusirik ere taldetxo bat dagola, nik uste bizikleta biak batera hartuko dutela, eta ikusten dugu orain irteera gizonezkoena, oraingoz urko hartu du pixka bat karreraren lehen metroetan behintzat ardura, ea nola dijoan lehenengo korrikaldi hau. Bai, esan xat. Duatloiaren babesleak aipatzeko baita uste garrantzitsua dela, ez? Adibidez, babesle nagusia bezala garaje Tolosa daukagu, baita ere etxe ondo, aburuza eta laboral kutxa. Baita ere laguntzaile moduan egon diren beste batzuk nabarmentzea garrantzitsua dela uste dut, adibidez Egarri, Artxuaga, Amuño, Met, Ika, Andoain SI, Garazi Lorerenda, Gurdi, Labaien, Galarregi, Javier Iraola, Lixone, Belka, Todo, Amstel, Eragin, Bikari Artekaritza, Insalus, Loatzo, Bikenea, Kaiku, Azkonobieta, Jamai, Indarbi, Gasor, Basajaun Liburduenda, Eroski Alaiena, Zizurkil Elektrizitatea, Ekin, Xai, Ziklospatxi eta Alea asko dira, ez, babesleak eta laguntzaileak. Bai, eta aipatu azkenan horrelako lasterketak egitera aldera eta gauzatze aldera oso garrantzitsua dela bai babesleen, zein herritarren eta bolondrez guztien parte hartzea eta implikazioa eta asko eskertzen dela azkenean edozein laguntza txikia bada ere, ze bere komplexutasuna daka horrelako proba bat aurrera atera eta antolatzeak, eta kirolari bezala guk asko eskertzen dugu eta askotan ez da baloratzen batzean dagoen lan guztia eta ze garrantzitsua dan bai babesle, bai bolondresak egotea hor lasterketa apoiatzen. Eta aipatu gizonezkan kasuan bada zirudila urko erranek metrotxo batzuk irekizitula bestekiko, jakinda Joanes bizikletan espezialista dela edo bera baino beto ibiltzen dela, nik uste azkenean saiatuko dela lehenengo korrikaldi hontan aurrean hartzen bizikleta eta gero alik eta gehien ateratzen bizikletako sektorera iritsi aurretik. Bai, esango nuke lasterketa batez aurreko urteko, lehen urteko itxura idala hartzen, ez? Lehen urtean urkok hartuzun lasterketako ardura, lasterketa usten saiatu zen, oain ala ematen du, metro batzuk hartuta zijoala, eta atzetik baditu jarratian, heldu diote egia esan, eta... Bai, eta gero ikusi gatik Helen eta Ainoak batera hartuko dute bizikleta, bere alan ikuste izango ditugula lehenengo trantsizioan, eta hori jakin zapatillak utzi eta bizikletak hartzen dituztela, eta bigarren sektoreari ekingo diotela hemendik gutxira.
Eta hauek ere erritmo bizian, ikusten da ez dira ezer gordetzen, lehenengo metroetatik lehen mailik esan du bezala, ez duatloi hauetan oso gogorra izaten da hasierako ritmo hau, ikusi besteik ez dago, ez? 3 bakarrik datu dira, metro batzuk hartuta. Eta gaina lehenengo metro hauetan edo lehenengo kilometroetan indarrak ondo neurtzea ere askotan klabea izaten da, bazkenean urduritasun horrek erritmo biziegi hartzea eraman zaitzakelako eta hori pixka bat neurtu ahal izateak aurrera begira punto batzuk ematen dizkizu. Eta bain, gu Xeban Maili eta 3 hemen gaude, Zizurkilgo Josearregi plazan, eta ikusi ditugu, boxean sartu dira Ainoa eta Helene. Eta orain datoz. Eta orain dator bigarren taldetxoa, orain pasako diala, Enara eta Nerea Kalbo. Aipatutako, pues, Enara Oronoz, saltokikoa, eta Nerea Kalbo, nik uste dut Enarak ez diola bat ere erreix jarriko bizikletako sektorean, nahiko indartsua baita, eta saiatu, jakinda Nerearen espezialidadea edo korrikako sektorea dela, nik uste saiatuko dela edo bera bakarrik juten, jakinda zein den zirkuitoa azkenean gora bera hoiekin taldean ere ez daukazu egurra emateko oso zati handia, eta ikusko dugu nola joan bizikletako sektorea. Alegia bizikletako sektore honetan bakarkare bidein daitekela, aurreko urtetan ikusi da, aurretikan bakarka joan dena izan du aukera, gero ere bakarrik iristeko, hor noski indarrak sartzen dira kontun, baina ez dela ibilbide bat, erabat taldeari begira aritu beharrekoa. Eta aipatzeko beste gauza bat baita da, bizikletako sektore honetan, eguraldiak asko laguntzen duela, ez? Aipatu duzuen bezala, beste urtetan, euriarekin eta nahiko arriskutsua dela, esan duzu, ez? Bizikleta sektore honetan, bizikletarekin badarela leku batzu nahiko arriskutsuak direla, ez? Velozidaden eta juteko. Bai, egia esan oso ondo markatuak daude eta antolakuntza aldetik lan bikaina egiten dute, kurba arriskutsu guztiak ondo adierazten dituzte eta esaten dizute pixka bat abiadura edo kontrolatzeko. Eta bai aipatu adibidez aurreko urtean goatzena goizean hegoaldi txarra intzula eta pixka bat urdure ginala kirolariak, ze azkenean bedola bihurgune batzuk karretera bustiarekin arriskutsuak goak izan daitezkenak. Ja, badia arriskutsuak bustiak egonik zer esanik ez. Eta azkeneko momentuan lehortu intzun, eguzkiatea zen, eta gaur ere aipatzekoa eguraldia lagun dagola. Eta ikusten dugu Ainoa eta Heleneren artean oraingoz, elkarlana, oraintxe justo pasada relebo bat ematea, eta orain ere Ainoa badijoa laguntzea, beraz nik uste dut behintzat lehenengo zatia biak batera egingo dutela, jakinik atzean ere ez datozela bat ere ritmo makalean, eta ondoren ja ikusko goea, behintzat igoera azten denean edo norbaitek atakea joko duen, ez, edo zer gertatuko den. Bai, horri bilbidean xetasunak aipatzea aldera, igaro dute Zizurkilgo industriagunea, eta orain aduna utziko dute, ezkerretan utziko dute, beraiek eskubitik joko dute, eta Andoain aldera hartuko dute, adunako industrialunean dagoen rotondara iritsi arte, rotonda hortan 3. irteera hartuko dute, eta adunako igoera hasiko dute, lehenengo momentutik erabakigarri izan daitekena, ez? Adunako kaskoa iota, herrigune gurutzatu, eta berriz Zizurkil aldera jetxiko dira, eta hor topatuko dute lehenengo kurba arriskutsua izan daitekena, ez? Maik aipatu du bezala, antolakuntzak hainbat aldiz aipatu die korrikalariei, bai lasterketaren aurretik eta lasterketan bertan ondo seinalizatua izango da, urtero punto konfliktibo bat izan daitekena izaten da, eta hain zuzen jetxiera oso azkarra delako adunako, ez? Errepidea oso egoera honean dago, jetxiera oso azkar egiten da, eta metro gutxietan topatzen da 80 graduko errebuelta bat, tartean isla txiki bat duena, eta Maili aipatu bezala arriskutsu izan daitekena. Hor ikusten dugu
dugu, ez? Aldapa jotzen hasi diela, eta erritmo bikainan dijozte biak, oso komplementatuta eta lantalde eginez. Bikain, dijozte ikusten zaie. Bai, eta nik azpimarratu nahiko nuke, ze privilegio edo duten lasterketa beraiek irekitzeagatik, zen igoatzen naiz aurreko urtean adibidez egon nintzala denboa guztian aurreratzen, eta azkenean badakigu gizonezkoen parte hartzea horrelako lasterketetan handiagoa izaten dela, eta emakumeak atzean ateratzeaz aparte eta xeratikan pixka bat karreratikan kanpo usteaz gain, denbora guztian gizonezkoak harrapatu, eta gero azkenean oztopo edo ez dira, baino bai erosoagoa dela beti ere zu jutea hasieran karrera erekitzen, eta hori. Eta bueno, ikusi dugu Urkok, bai. Bai, ez, Manik esan behartzuna ikusi dugu Urkok lasterketa apurtzea lortu dula, edo behintzat metro batzuk hartuta zijoala, Fraisoroko bigarren igoera hortan, korrikako lehen sektorean bigarren buelta horren hasieran, eta erabakigarri izan daitekela, ez? Atzean gero Joanes etorriko da, lehen aipatu duzun bezala, Joanes espezialista bizikletan, eta elkarlana ere igual izan dezakela lagun, aurrean daukan Urko edo Urko harrapatzeko saiakera hortan. Eta ze ondo horrela ikusi ditugun irudietan emakumezkoak lasai edo nervioak airean, baina beste patxara puntu batekin bizikletak hartu eta lehenengo kilometro hauek euren ritmoan egitean. Ikusten ditugu mutilek ere ritmo bikainan dijoztela, ez? Eguraldiak lagunduta, ea gero bizikletan nola moldatzen diren. Baina bai, ikusten dugu Urko, zuk aipatu bezala lehenago, aurten ere taktika iguala erabili dula, saiatu da hasieratikan karrera apurtzen, eta metro batzuk atera izkie bigarren eta hirugarrenari, bai Joanes, eta bestea ez dakizein dan egia esan. Baina, bueno. Nik ez dut ezagutzea lortzen, baina argi dago, ez? Elkarrin dute bai Joanes eta beste honek bigarren eta hirugarren postuan datozenak, eta nesken irudiak ez ditugu ikusten, baina adunan gora izango dira. Eta aipatu hor, laugarren postuan Iker Ortiz Bezarate zijoala, korrikalari fina, ea bizikletako sektorean zemuz moldatzen dan, baina, bestela gizonezkoen lasterketan behintzat korrikaldia kontuan hartuta nahiko definituak ikusten ditugu lehenengo 3 postuak. Bai, gainera gogoratu Iker Ortiz berak aste honetan sareetan jarri du, ez? Lehen urtean eroriko izan zuen hemen Zizurkilen, eta eroriko aparatosoa argazkia jarri zuena kurioso egia esan, eta hori jartzen zuen, ez? Aurten lehen urtean gozatu bazuen, aurten gehiago gozatzeko aukera duen. Eta horre, lehen aipatu bezala, Inoa eta Helene adunako igoeran, setxun izango dira adunako herrigunean, 900 metro inguruko igoera da, adunakoa, eta biak elkarlanari helduta. Eta orain fibromialgiarekin investigazioaren aldeko bideo bat ikusiko dugu, eta ea zer kontatzen diguen. Kaixo, Beña García naiz, fibromialgia abordatzen proiektuaren sortzailea, eta proiektu hau egiten dugu fibromialgia gaixotasunari ikusgarritasuna emateko. Kirol erronken bitartez egiten dugu, eta hau Zizurkideko duatloia, 3. erronka da, eta hori, hementxe gaude Zizurkideko plazan, gure postu honetan saltzen ditugu zapiak, liburuak, elkartearen informazioa, edonorrek interesa badu edo nahiko balu lagundu, ez? Proiektua aurrera eramaten eta ikerketarako dirua lortzen, hementxe gaude, pasa hemendik, informazioa emango dizuegu, eta gu gaude oso eskertuak zure laguntza bitartez. Proiektu hau ere jarraitu dezakezue sare sozialen bitartez, nire sare sozialetatik, Beniflow _da, bai Instagramen eta YouTubeen.
Eta, bueno, kirol erronka desberdinak egingo dira, baina bai aipatu nahiko nuke abendun, Gipuzkoari buelta emango diotela korrika, edo saiatu behintzat, eta hor, bueno, zuen indarra ere eskatuko dizuegula. Besterik gabe, eskerrik asko. Hor ikusi ditugu, ez? Adunako herrigunea iritsita, aldapa bukatu dute, eta segitun hasiko dira. Horrezkerreta hartuko dute, aldapa jaitsi eta lehen aipatu dugun jaitsiera azkar honi hasiera emanez, horrezkerretara eta orain jaitsiera. Ez da jaitsiera luzea, segitun izango dira behian, eta jaitsieraren bukaeran lehen aipatutako kurba arriskutsu hori, Bai, azkenean zuzengune batetik antzatoz eta berehala hartzen duzu abiadura, eta ez baldezu kurba hori ezagutzen, batean etortze zaizu gainera eta reakzionatu behar duzu, esandako isleta hori ere dago gaina, orduan traza ez da erabat garbia. Baina, bueno, ikusten dugu nola Helenek metro batzuk atera izkion Ainoari, nik uste jaitsieraren ondorio dela. Eta aipatu, esan ez du leheno, 9 metroko aldapatxo bat dela, baina nik esaten duten bezala entrenamenduan lasai jotzeko zailtasunak ez, baina karreran pultsazio horietan eta abiadura bizian igotzen dezuenean, gero hankak nabaitzen dute, esfortzu hori. Eta, bueno, ikusten dugu biak elkartu diala berriro, azkenean, zirkuita dago osatua bai aldapa eta jetxierez, eta baita zati lauez, eta ikusten dugu zati lauetan alduten einan behintzat, Helen eta Ainoa elkarlanean ari diala. Ez dakiguna da 3. postuan atzean nola dabiltzan bizikletan, baina, bueno, nik usteet ikusi egunan gatikan behintzat, bueno, ikusten duguna da, orain sartzen diala gizonezkoak boxesetan, uste dut lehenengoak ja atera diala eta bizikleta gainean daudela, ez dakit... Bai, hemen plazatik ikusten ditugu abituta daudela. Bai, ointzasiri ez, aldapa gora jotzen, lehenengoa ikusten dugu, eta besteak bosetan bizikletak hartzen daudela ikusten dugu, korrika jozten, lehen ateratzeko. Hemen esketan ez bezala ikusten da pelotoi handiagoak, eta ikusiko eguna da txirrindularitzako zatia behintzat, hori taldetxoetan egingo dela, aipatzekoa da desberdintasun hori, ze azkenean hori gizonezkoak lortzen dute edo azkenean jende gehiago agonik taldean egin ohi dute bizikletako sektorea, emakumezkoetan aldiz normalena da o talde oso txikiak 3-4 taldeak egin edo bakarkako lanean aritzea, azkenean ritmoak eta forma bakoitzaren ere desberdinagoa dalako eta parte hartzea ere txikiagoa izanik, azkenean berdintasun horiek topatzea zailagoa da. Eta, bueno, orain ikusten ditugu bai Ainoa, bai Helene bigarren aldapari aurre egiten. Bai, oain Zizurkil gorako bidea hartuko dute behi bategitik, eta hau ere ez aldapa izugarri luzea, baina bai pikoa, eta lehen adunan gertatu bezala, Zizurkil goiko herrigunea gurutzatu, eta olentzu aldera hartuko dute, aldapa bera, han ere beste bihurgunea arriskutsua, antolakuntzak hau ere hainbatetan aipatua, eta lehen mailik aipatu bezala, ez ikusten da, bizikletan ez dutela lasterketa apurtzeko asmorik erakusten oraingoz behintzat, eta elkarlanari heldu diotela. Baina, bueno, orainkan ikusiko da, nik uste azkenean biei ere interesatzen zitzaiela lehenengo buelta batera egin, eta zati lau horretara berriro ere batera iristea. Eta orain ikusten ditugu gizonezkoen irudiak, nik uste hori Urko errandala. Bai, Urko eta Joanes izan daitezke, ezta? Berdea ikusten dut, bai, nik uste tiraka doana Joanes izango da, ezakit bera bakarrik doan, edo... Bai, bila dira, Joanes eta Urko, ezta? Bai. Bueno, beste edizietan ere ikusi egun azkenean askotan bukatu dute bizikletako sektore hori elkarlanean egiten,
lagun onak dira eta aspaldidanik ezagutzen dira, asko entrenatu dute batera ere eta elkar oso ondo ezagutzen dute, orduan bai azkenean pertsonarekiko lotura dezunean, pixka bat karreran jokatzeko modua baldintzatzen duela. Eta eskerrak emanez, eta ipagarria gure kamerai, ez? Irudi hauek zuzenen lortzeagatik eta, ikusteagatik, ez? Lan bikaina egiten ari direlako. Ez ere hor moto gainean, ez? Kamerarekin. Egia esan, Zizurkilgo duatloiaren saiakera utxalotzekoa da, gaur egungo baliabideetara eta beharretara egokituz, aurreko edizioetan esango nuke ez dela streamingik egon, eta gaur egun karrera asko ari dira streaming bidez eskaintzen, eta aukera hau eskaintzean ikuste dut txalotzekoa dela, eta egin duten ahalegin guztia aurrera eramateko gora aipatzekoa. Ze azkenean ikusten da duatloi bat dela nun urtetik urtera hobetzen saiatzen diren, eta azkenean ere gaur egungo egoerara eta teknologietara eta egokitzen doan. Eta bai, nabarmena da, gidoia errepikatzen ari dela, bai emakumezkoen lasterketan eta bai gizonezkoen lasterketan, bietan ari gara ikusten, lasterketa buruan bi lagun, elkar lagunduz oraingoz behintzat, eta hor mutilak lehen neskak egin duten bidea jarraituz, adunako igoera hasita. Neskak ikusten ditugu hain, Zizurkilgo herrigunea iritsita. Bai, justo ja, aldapan gorrena orain txipasaute, orain sartuko dia herrian, eta bere alaberakao lanetan. Bai, hor azken metroak, Zizurkilgo azken metroak, nahiko lauak diala esan genezake, bai aldapatxo batekin gora eta aldapatxo bat bera, baina ez dirala erabaki garriak, orain mutilak igotzen nahi dian aldapa izan daiteken bezain beste. Hori da, Zizurkilgo tarte horretan hankakarna sartzen dute pixka bat, eta orain ikusiko eguna da, ea Joanesek erasoa jotzen duen, edo jarraitzen duen, zuk esan bezala emakumezkoen patroi iguala, eta elkarlanean egiten duten lehenengo buelta, edo bizikletako sektore guztia. Nik uste Joanesi berez komeniko litzaiokela atakea jotzea azkenean urko korrikalari hobea dalako, baina ikusiko gu ea nola jokatzen duten. Eta ikusten dugu orain, Helen eta Ainoa berakoan batozela berriro Bilamonako plazarantza. Hori da, oain maik ikeragarria bota digu Bilamonako plaza, hemen oain dikan eskualdea erdibitzeko nahiko arrazoi bada maili, rektifikatzea tokatuko zaizu. Baina hor ikusten ditugu, ez? Olentzoko jetxieran eta lehen aipatutako errebuelta arriskutsu horta gerturatuz. Eta bai nesketan eta bai mutiletan Joanesek lehen esan du maik jo dezakela, akaso goizegi ere izan daiteke, baindikan beste buelta oso bat gelditzen zaielako. Oraindik 10 kilometro betetzeko dituzte, gero ondoren beste 10 betetzeko. Eta hau da, ez, lehen aipatzen genuen errebuelta arriskutsu izan daitekena, horrezkerretara hartuko dute, eta Elbarrenako auzo erdigunera sartuko dira berriz, hemen Elbarrenako rotonda hontan iritsi, eta berriz rotondari buelta osoa eman, eta bizikletako bigarrengo itzuli hasteko. Mutilak adunan, hor... Orain beraka. Bai. Eta ikusten dugunez, jarraitzen dute bien arteko elkarlanarekin. Beraz, nik uste bizikletako errekorra gaur. Nik uste karrerako errekor guztiak hautsiko dituztela. Jakinda beste edizioetan zeinek izan ditugun errekorrak. Gaurkoan, bai bizikletako sektoreko elkarlana kontuan hartuta, azkenean rekorra olatz marketekaka 36 minutu eta 57 segundo, bakarkako lanean junik, eta hauek azkenean rekta hauetan elkarlanean aritutan ikuste dut minututxoren bat jango diotela marka horri.
distantziaren nabarmena ikusten da. Eroriko bat? Ez, ez, bale. Bai, hor, esango nuke ez da argi ikusten, baina esango nuke aduna jetxi ondoren noan zizurkil goiko igoera haste aldera da zela, bai, hala da. Bai. Eta bueno, lehen aipatu dugun Joanesen eraso posible hori behintzat ez da oraindik eman, hor eskubite hartuko dute bi duatletek eta hori da. Hor hasiko dute, oain zuzengune luze baten ondoren, zizurkil goiko igoera. Eta hor, ikusi dugu trantsiziotik ateratzen erdierorikoren bat edo egon omen dala, ematen dunez katea atera zaio, eta ez da beste ezer izan. Eta, bueno, aipatu Joanesek beste ediziotan eta beste karrera batzutan jakinda ze jokabide izan du, nik uste dutela lehenengo buelta batera egingo dutela, eta ondoren agian bai atakea jo dezakela, edo bueno, ikusiko dugu beste taktika bat edo bizikletan erritmo bizia jarri, urko pixka bat fatigatu edo neki hori akumulatzen jungo da, azkenean Joanesek gaitasun gehiago dulako bizikleta gainean, eta ondoren bigarren korrikaldian zeinek ditun indar gehiago. Eta bueno, lasterketatik pixkat aterata, aipatu nahi nuke hemen Zizurkilgo Joxarri plazan ikusten dugu erretiratuta Iban Azarola, ez dugu hasieran favoritoen artean aipatu, bagenekielako hain justu, lesio baten bueltan dabilela, eta bueno, naiz eta ilusio egin digun hemen irteeran ikusteak, orain guri tokatzen zaigun partetik animoak Ibani, ikusten dugu berriz erretiro hartu behar izan du, pentsatzen dut lesioa berriz tarteko, eta ez dira momentu errexak, ez? Hemen aurten Mali ondoan daukagu, berak aipatu ez duen arren, Zizurkilgo duatloiko aurreko bi edizioetako txapelduna dugu, hain zuzen errekorrare beak dauka, gaur ikusiko dugu ez, Helen eta Ainoan elkarlan oitarteko errekorroi hautsi daiteken edo ez, baina ez dira momentu errexak ez, horiek Mali, urte osoan konpetitzera ohituta, lesioa tarteko, eta naiz da bain gustura gauden da ondo gauden, bizikletatik mikrora pasa behar. Egia esan azkenean kirolari batentzat lesioa beti da zure amets gaiztoa, eta ez du inork horrelakorik nahi, baina tokatzen da, aurten berriro ere tokatu zait, eta azkenean ikusita ze landagon duatloienen atzean, eta neri bai zirkuitoa, bai giroa asko gustatzen zait pertsonalki, orduan moduren batera edo bestera egon nahi nun, pentsatzen nun errekuperatuko nintzala lesiotikan eta posibleko nula gaur irtera marran egon, baina ez da horrela gertatu, eta orduan aldan einean nire granitoa aportatu, eta hemendikan ikusi dugu Iban ere retiratu dela, momentu zaiak dira, baina azkenean buruari kaso gehiago egin behar zaio bihotzari baino horrelakotan, eta jakin behar da pixka bat neurtzen eta gorputzari entzuten, eta zure denbora hartzen osasuna delako beti lehenengo jarri behar dana. Eta hor, gizonezkoen lasterketa buruan doazenak, lehen aipatutako Urko Erran eta Joanes Goitisolo ikusten ditugu Zizurkilgoiko herrigunera iristen, gora bera txiki hoiekin, eta lehen maik aipatu bezala, segurasko hankak deskantzatu nahian, indarrak hartu nahian, naiz eta ikusten den, ez? Erritmoa hauek dakarten erritmoa ez dela hauntzaren gauerdiko ez dula. Irudiak ikusten ari gara, jende pila bat daula, ez? Lehen esan dugun bezala, jende asko hurbildu da, bai plazara, ikusteko ez, eta animatzeko jende asko ikusten ditugu aldamenetan, bai hemen plazan ere, giro ezin hobea daukagulako. Bai, egia esan herriari eskertu behar zaio, nik, aurreko 2 urteetan hemen egonda, lehiatzen
jende asko ikusten da bazterretan gu animatzen, eta ematen du ezetz, baino entzuten dituzu animoak, bueno, gero eseriko zaizu ondoan hemen beste kirolari bat eta esango izu etzetz, baino bai eskertzen dela herriaren berotasun hori, eta nik esperientziagatik behintzat aurreko 2 urteetan kriston giroa onda, eta herri guztia, behintzat herriko baztar guztiak jendez beteta zuri animoak eta falta zizkizun indar horiek transmititzen. Eta naiz eta nekatuta joan edo, agobiatuta joan, jendearen animoak entzutea asko laguntzen du, ez? Batez ere, azkeneko edo rekorrido guztian horiek entzutea asko animatzen du, ez? Ikusi dugu justo oraintxe bukatu dutela beherakoarekin, eta Joanesek metrotxo batzuk hartu ditula, teknikoki Urko baino askoz, nahiko beto joa bizikletan Joanes, ez dakiguna da itxengo dion, antza denez itxeiten ari da, bai. Nabarmena zea begira ikustu gendun Joanes. Beraz, nik uste dut biak batera jungo diala. Bai, ez da momentua kaso indikan lasterketa apurtzeko, baina naiz eta gero lasterketa irten daiteken guk espero ez dugun bide batetik, lehen Imagik aipatu bezala, hasiera batien behintzat espero dezakegu Joanesen eraso bat, ez? Korrika lehenengo sektorean ere ikusi dugu, Urko, fuerte gau egon datekela korrika, eta logikari segita behintzat, espero dezakegu Joanesen eraso bat. Ikusirik ere jetxiera horretan ze tarte atera dion Urkori behar bada bigarren bueltan itxoin ordez aurrera jo eta segundo txoiekin iristen da bigarren trantsiziora. Hori ikusiko dugu ea nola joan eta emakumezkoak ere berehala nik uste izango ditugula hemen bueltan. Komentatzen dute nesken kamerarekin ezin dugula konektatu momentuz, arazo teknikoak direla eta segituan konponduko dute gure lantaldeak. Bitartean mutiei ikusiko diegu, eta, arratsaldeko 5 izateko 2 minutu falta dira, eta lehenengo ordua iritsiko da segituan. Hala ere naiz eta kameretan ez ikusi guk, hemen Zizurkilgo plazatik ikusi dugu oain denbora bat, bai Helen eta Inoa biak bat inda bigarrengo itzulian hasiera eman dutela, denbora daia da. Eta kalkuloen arabera posible da aduna jetxia izana eta Zizurkil goiko bidean hastea. Hor ikusi ditugu herrigunetik bigarrengo itzulia hasten, Joanes eta Urko. Eta gaina ikusten danagatik Joanes ari da egiten lan guztia, eta errekorridoaren gune 4 hauek bere gain hartzen ari da bera. Nik behintzat ez dut ikusi Urko erreleborik ematen, logikoa da ere, iruditzen zait behintzat, azkenean korrikaldi hobea balin badaukazu eta gaina jakinik Joanes espezialista dela bizikletako sektore honetan, azkenean erreixago jungo da edo indar gehiago izango ditu. Eta aipatu bigarren taldeak gizonezkoak ez dela oso urruti esango nuke Joanes eta Urkoren gandik, ze duela gutxi pasadia hemendik bertatik eta orain dela 5 segundo pasa bigarren taldea. Ikusiko egoea bigarren trantsiziora zenbateko aldea nekin iristen dian bilasterketa buruak batzeko taldearekiko eta nola iristen da lasterketa burua ere. Ea Helen eta Inoa batera datozen edo Urko eta Joanes batera datozen edo ez. Baita aipatzeko, bigarren buelta izateko eta nekea baita ibiltzeko erritmo bikainan dikostela, ez? Kameran ikusten dugu, baina baita ere hemen plazatik pasatzen ikusi ditugunean velozidade izugarrian dikostela ikusi ditugu. Azkenean horrelako lasterketetan hain distantzi motzak izan da ordu beteko karrera da, baina bai azken aldian segundo baten aldearekin erabaki daitekela zeinek eramango duen txapela, eta orduan ez dakazu momenturik arnasa hartzeko eta junbartza denbora guztian daukazun guztia ematen. Gainera, azkenean duatloi espreina, pixka bat iztenak hori esaten du, eta sektore bakoitzean erritmo oso altuan aritu behartzea une oro,
hor goian egon alizateko. Bai, denbora ikusi besterik ez dago, ez? Azkenean sprint distantziako proba hauek, ordubete bueltan egiten diran probak dira, gizonezkoek ordubetetik jetxi ere egiten dute, eta bai, izena Maik aipatu bezala sprint izen hori ez da alperrik jarritako izen bat. Bueno, eta lehenoko aipamenaren arira nik uste dut gaur ez Ainoa eta Heleneren elkarlanagatik, baizik eta beraien gaitasunengatik, nik uste dut indarrean dauden markak eta errekorrak gaurkoan asko jetxiko dituztela, eta aipatzekoa da gaur hemen neskeetan dagon maila. Pena ematen dit hemendikan komentatzen egotea. Gustatuko litzaidake asko beraiekin parte hartzea eta lehiatzea, nahiz eta beraik beste eskaloitxo batean dela iruditzen zaidan. Baino, bueno, azkenean privilegio bada horrelako bikirolarien ondoan irteera marran egotean. Bai, eta zizurkildarrentzat ikustea ere, bai, ez? Olako mailako bi atleta ikustea herrin eta gainera elkarlanen, eta esango nuke karrera oso politu eta izaizkibutela eskaintzen, ez? Lehenengo momentutik hartu dute ardura, hartu dute protagonismoa, eta nabarmen ikusten da, ez? Lehen aipatu bezala, badagoela koska bat beste parteidekiko. Eta gero polita da ere, azkenean arerio izanik nola ari dian elkarlan hori egiten, bai, ikusten dugunez, bai emakumezkoetan, bai gizonezkoetan berdinari da pasatzen, eta nik azpimarratu nahiko nuke kirolonen balio hori edo kirolarien artean dagoen balore hori errotuta, azkenean lehiatzen gauden momentuan arerio gera, baino azkenean beste harreman sare batzuk ere badaude atzean eta sortzen dira atzean, eta giro oso polita dago lehiakide guztien artean. Orduan, azpimarratzekoa ere hori, ze kirol polita eta gaur ikusten dugun bezala sanoa den. Bai, aipatu nahi nuke, kalkuluen arabera neskei asko etzaiela faltako boxetara iristeko, 5 minutu faltako zaizkie gehienez ere, eta ere ikusten dugu, ez? Eta nik uste aipatzeko dela eta aipatu behar dugula, ez? Lasterketa hauek lasterketa herrikoiak ere badirela, eta nabarmen ikusten da partaideen artean, eskualdeko jende izugarri dago, federatu ez den partaideak ere bai, eta iruditzen zaigu hori dela hain zuzen, olako lasterketak aberazten dituna, ez? Ikusi ditugu herriko gazteak diranak, inguruko gazteak diranak, eta ez hain gazteak ere bai, eta horrek poza ematen du, horrelako lasterketak antolatzeko garaian ezinbesteko da, herri oso baten partaidetza, herri batek partaidetza hori emango ez balu, eliteko kirolariak ere ez lituzkete lasterketak izango noski. Lehen esan dugu, ez, baina garrantzitsu egiten zait nabarmentzea eta berriz ere Instagrameko kontuan dago Baixe bat, ipatu dezunez hor dago parrillakoak eta prestatzen nahi dian parrilla, mendik usain du ez bite, baina nahi behintzat inbiria arraiz egiten ematen, eskua luzatuko dio, eta hori ere bada, ez? Duatloi honek duen berezitasunetako bat, lasterketa ondorengoa edo mundu hontan ibiltzen denak T3 bezala ezagutzen duna, ez? 3. trantsizioa edo lasterketa ondorengoa, eta ikusi besterik ez dago, ez? Partaidetzan, bai zirkuito batik, baina partaidetza hau ez dut uste zirkuito batik bakarrik deni, baizik eta gero ondoren sortzen den giro batik. Nik uste justo zizurkilgo duatloia kirolariak oso ondo zaintzen dituen
duatloi bat dala, eta horrek izen handia ematen diola lasterketa honi, eta oso esker honeko gaude beraikiko, ze azkenean karrera ondoren hemen sortzen den giroa ez da edonon sortzen, eta hori asko lantzen dute. Eta ikusten dugunagatik Joanesek metrotxo batzuk hartu ditu Urkorekiko, eta espero zen atake hori edo antza denez jo du. Ikusten dugu justo... Bai, hau ere jetxiran izan da, ez? Lehen Zizurkil goitik Olentzu alderako jetxiran izan den bezala, hemen Adunako jetxiran izan da, ikusten dugu Urko estutzen. Ez dakiguna da orain itxeiten ari den Joanes, eta biak berriro elkartuko diren, ematen dunez berriro Bai. batu dira. Ikusiko goea bigarren jetxiran ondoren zer gertatzen da, baina azkenean Urkok ere momentu horietan indar ekstra bat gastatzen du, eta indar horiek gero ez dakigu ea faktura pasako dieten edo ez. Eta orain kamaran ikusten dena da, aipatutako atzeko taldeak plazatik nahiko gertu pasadiarala, enlazatzea edo lasterketa buruarekin elkartzea lortu dela. Orduan, nik uste dut orain hasiko dela benetan gizonezkoen lasterketa pixka bat erabakitzen, azkenean Joanesek lankidetza hori Urkorekin egin du, baina ez dut uste talde osoarekin egingo duenik. Orduan ikusko goea bakoitzak nola jokatzen ditu bere indarrak, edo nola nortzen ditu bere indarrak, eta nola dijoan karrera orain. Bai, eta orain astera doaz gainera, azken igoera erabaki gara izan datekena, Zizurkiko herrigunerako igoera hoi, azken igoera dute, hortikan boxera etorriko dira, eta ikusten da ez talde potentea, talde handia da, espero daiteke erasoren bat, eta... Orain garbi ikusten dena da nola ritmo jetxi duten, eta nik uste dut orain jolasten hasiko direla pixkat, eta ez dula nahiko inork behar beste indar gastatu. Aipatzekoa izango nukela favorito guztiak daudela, edo ia denak daudela peloto horietan sartuta, Elur eta Josu Mujika gazteak barne, iruditu zait biak bazeudela, eta bien artean lehia polita dukate, kategoria berdinekoak dira, eta oso maila ona erakusten ari dira egin dituzten lasterketa guztietan, eta iruditu zaitere ikustea Aitor Egiaga veteranoa, aipatzekoa ere Euskadiko zirkuitoa mitiko bat esango nuke. Mikel Arrasate eta baita esango nuke Alusimakoa eta badaudela. Orain ikusten dugunez Mikel Arrasatek atakea jo du, Mikel esan lehen triatloietan eta aritzen zela, baino pare bat urte zen txirrindularitzan saiakera egiten, aurten bueltatu da duatloi eta triatloietara, eta ea zer pasatzen da egoera honetan, berriro gelditu direla esango nuke. Ikusi dugu orain momentu batean, hemen berriro errekuperatu dugu irudia, Lehen eta Ainoa batera iritsiko dira bigarren trantsizio gune honetara, eta hor jetxi dute, Zizurkiloitik jetxita daude ja, eta sartuko dira orain, hementxe. Bostak eta 10 dira, duatloia zelaretik ordu bat pasada, pentsa bertan. Beraz, ez da inongo atakerik egon, biak elkarlanen egin dute bizikletako tarte guztia, eta orain ikusiko dugu orain beste atake bat. Nik uste dut orain gizonezkoen lasterketa horrela joango dela. Bai, Joanes aurreko erasuari ere Joanesek erantzun dio, ere ematen duara ala ari dela erantzuten, eta esango nizuke bai gizonezkoen lasterketa eta bai emakumezkoen lasterketa oso politak geratu daitezkela azken sektoren honetarako, ez? 2 kilometro terdi irakorrika, 10 minutuko lana da, eta emozioa egongo da. Bai, oraintxe atera dira
bigarren trantsiziotik Ainhoa Amurua eta... ez, sartzeko daude. Sartzen daude Ainhoa Amurua eta Elena Alberdi, ikusko dugu orain nork hartzen duen lasterketako ardura, eta ea nola joan azkeneko lasterketa hau. Kriston momentu polita ari dira eskaintzen hemen, gaurkoan, izan ere azkeneko urtetan emakumezkoen lasterketa txirrindularitzako sektoretik ja erabakita egon da, orduan zuk aipatutakoa bai gizonezkoetan, bai emakumezkoetan, aurtengoan izugarrizko ikuskizuna ikusko dugu. Bai, eta hor, mutilak ere zizurkilgo jetxieran, hauek ikusten da, ez dutela ezer gordenai jetxieran, eta hori Joanes izan daiteke, ardura hartu duena jetxierakoa, eta hauek ere, bai Ainhoa eta bai Helenek hartu duten bezala, setxun izan dute trantsiziorako bidea, eta naiz eta olako mailan, akaso maili trantzizioetan ez den izugarrizko ezberdintasunik izaten, bai erabakigarriak izan daitezkela, ez? Trantsizioan edozein akats, edozein deskuido izan daiteke erabakigarria, eta nahikoa sektorera metro batzuen Bai, azkenean, esan bezala azken aldian distantzia hauetako karrerak segundu baten bueltan erabakitzen dira, eta gehiago gizonezkoen kasuan ikusten dugu 10 bat pertsonako, ez dut kontatu parte hartzaileak egia esan, baina 10 bat pertsonako taldetxoa dagoela lasterketa buruan, orduan azkenean posizio horiek segunduengatik erabakiko dira, eta trantsizioan akats batek Pero menos se mueve, hor bai ez da la fallo egitio. Edo podiumera igo edo ez, erabaki dezake. Eta bueno, hasi dira Ainhoa eta Helene korrika, oraingo Helene dijo aurretik, ikusko dugu, nik uste trantsizioaneko antzeko egingo zutela biak, biak ere espezialistak baitira, eta ez dut uste inongo akatsi larririk behintzat egingo zutenik. Ordunea ikusko dugu sektore honetan zein gaientzen den. Oso lehia polita, entrenatzailea eta atleta. Bai. Orain ez dut uste laguntasun edo harreman hori mantenduko dutenik. Orain arte lagundutakoak ez dut uste orain ikusiko ditugunik. Hau dute azkeneko igoera, Uliazpiko egoitzari buelta eman, eta jetxirarekin batera, Elbarrenako zirkuitoari korrika buelta eman, eta metara etorreko zaizkigu. Hauek lanak ia denak egine dituzte, azkeneko 2 kilometroa falta zaizkie. Helene ikusten da, esfortzu batean doala, Ainhoa bera ere bai, eta orain irudietan mutilak, denak batera, ez da inor aurreratu. Bueno, eta aipatu trantsizio horretan ere sartzeko kokapenak asko eragiten dula, azkenean lehenengotikan azkenengo kirolarira pare bat 3 segundo egon daitezke, eta ikusi egunagatik jetxieran lehenago ere ikusi dugu Urkok metrotxo batzuk galdutzen zitula Joanesekiko, eta orain ere trantsizio egunera segundo batzuekin atzeratua sartu da, eta orain ikusi dugu ere trantsizio egunean sartzen ere Kalbo, aipatu Enara duela denbora bat sartu dela, orduan lehen esan bezala txirrendularitzako sektorean Enarak fuerte dabil, eta espero bezala bigarren sektore hau indartsu egin du, partzialon bat egingo zuen, eta Nerea Kalbo atzean utzi du, berak 3. postu hori bermatuz edo hortan hobeto finkatuz, eta ikusten dugunez Helene lasterketa buru, metrotxo batzuk bakarri ditu, hor batera doaz, eta ezakit zein doan okerro. Azkenean nik uste dut Ainhoak beste freskotasun bat ekarriko dula, aurreko astean Zuian oso baldintza txarretan egin zuten korri beroangatik, eta horrelako lasterketa batek ikusten dugu orain Enara saltokiko bat. Bai, Enara egotzen. Ikusi egona iruditan zan Eneritzurrutia trantsiziotik ateratzen.
bai, azkenean bizikletan ere ondo ibiltzen da, eta zizurkilgo duatloiko rekorridoak hortan asko laguntzen du. Txirrendola bizikletan ondo bazabiltza azkenean diferentzia horiek markatzen dituzte. Bueno, eta Joanes, lasterketa buru ematen dunagatik, gizonezkoen kasuan. Metro batzuk hartuta, atzean datorrena ezin du ikusi zein den, baina Aimar morua esango nuke. Korrika egiteko moruagatik. posible da. Eta aurkok ditu posizio batzuk eta hirugarrengo lekuan kokatu dela esango nuke. Laugarrena ja ezaki zein den. Baina lehenengoa Joanes, bigarrena Aimar momentu honetan eta hirugarrengo postuan Urko. Bai, errepaso bat egite aldera, baina segituan hasiko dira, segituan izango dira bai gizonezkoak eta bai emakumezkoak azkeneko metroetan, ikusten dugu emakumezkoen lasterketan Elene metro pare bat hartuta Ainoarekiko, atzean lehen ikusi dugu Enara Oronoz datorrela, eta itxura guztia du... Bai, Ara. atletismo eta gero atletistika, eta gero horren sartu nahi bai. Erorikoa izango zen seguru asko, ez? Bai, eta hemen Joanes antza ardurak hartuta, Eta nik uste dut Joanes beste freskotasun batekin iritsi dala Urkorekiko bigarren korrikaldi honetara, eta hori antzematen ari da azkenean erritmoetan eta lasterketa buruko posizio horietan. Orain ematen dunez, Ainoa murua, distantziak mantentzen ditu, nik uste azkeneko momentura arte horrela mantenduko diala eta azkeneko metrotan erabakiko dela lasterketa. Erasoa joko zion Helenek, baina Ainoak ez dio erresa jarriko gaurkoan. Antza Ainoak eutxi dio eta lehen esan bezala, ez? Horrelako maila batean dena oso distantzia estuetan erabakitzen da, posible da sprint bat ere ikustea emakumezkoen lasterketetan, eta emozioa badu eta edertasuna ere bai, ez? Ederra da emakumezkoen karrera asko ikustea, eta ikuseten dugu Joanesen atzetik oso gertutik Urko erran zetorrela, nik uste bere korrikaldietako ametsu gaizta izan daitekela. Vale, perfecto, grabemos hasta Garazi y luego te encargas tú, ¿vale? Motos bat plásticas. Alde gogor eta bere alde honenetako bat izan daitekela korrikako sektorea, eta Joanes naiz eta metro batzuk aurreratu dagoan, segituen izan dezake itzalean, eta ez da ez, Urko lagun honak korrikarako metro gutxitan eramateko. Ematen dunez, Helen eta Ainoa batera doaz, orain agian Ainoa ari zan atakea jotzen Heleneri, bai, nik uste Helene nahiko gustuta doala. Bai, baina arte lasterketan ikusi ez duguna, korrika bintzat, bai lehenengo sektorean eta orain arte Helenek hartu du ardura, Ainoak orain aurrera pauso bat eman du, pixka bat estutzekoa, eta ikusiko dugu ez zaizkien metro asko falta, kilometro terdi edo faltako zaie gehienez, eta hemen lehen aipatu bezala, ez Joanes estutzen, Joanes aurpegian ere ikusten zaio ez, erabateko esfortzu ondoala, baina naiz eta bain kameraren enkuadren ez sartu, lehen ikusi dugu oso metro gutxira, hortxe ditugu biak, Urkok bat egin du Joanesekin, eta horretik ikusiko da ez, berak ardura hartu nahi duen, arnaz hartu nahi duen, baina emakumezkoen lasterketan ikusi dugun bezala, emozio berdina bizituko dugu gizonezkoetan. Bueno, ikusten dugunez, Helenek metrotxo batzuk hartu ditu, eta nik uste ja lasterketa nahiko erabaki da dagoela, esan bezala bainatek kilometrotxo bat edo faltako zaie mugara iristeko, eta azkenean hor kamaran antzematen dian 2 segundo horiek kilometro batean moztea ja ordubeteko lasterketa daramazunean zaila izaten da. Orduan nik uste ja pixka bat azken atake honekin Helenek erabakita utzi duela emakumezko lasterketan zer pasakoan, hori ikusiko goea Joanes eta Urkoren artean antzeko zerbait pasadan, edo ez, eta bai, nik uste nahiko
izango dela garaie gaurkoan. Nik uste beretzat oso momentu polita eta bere buruan ondo gordetzekoa izango dela gaurko eguna. Azkenean zure referente izan den pertsona eta zure momentu guztetan ondoan duzunari segundotxo batzuengatik karrera osoa elkarlanean pasa ondoren irabaztea oso polita da eta nik uste bere bizitzan ondo gordeko du momentua izango dela gaurkoan zizurkego duatroilean izango duen garaipena. Hortxe, Helene, 200 metro falta zaizkio, Helene izango du 2024an zizurkego duatroiko 3. edizioko txapeldun, eskuak altxaz, zinta helduz, eta zorionak Helene, ederra karrera, Ainhoa atzetik ere izango du. Eta hor ikusten dugu, Ainhoa bera ere pozik ikusten da. Oso lasterketa ederra eman digute, eta gizonezkoetara pasako gara maili, hemen ikusten da, Urkok berak hartu duela ardura, baina oraindik behintzat ez dago ezer erabakita, edozein gauz ikusi dezakegu, eta antza irudien arabera Joanes bera estutzen, eta erabakigarri izan daiteke hor hartu duen metroterdi hori, badirudi badoala Joanes. Esan bezala bizikletako sektorea Urkori azkenean faktura pasa dio, eta Joanes harrapatze aldera ere korrikako lehenengo metroetan barrenak ustuko zituen, behin berekin topo egin, eta Joanesek erritmo aldaketa bat sartu dio, eta ikusten dugunagatik nahiko garbi irabaztiko dio, azken metroetan orain sartzeko, eta txapelduna berriro ere gizonezkoetan Joanes Goitizol. Bai, hartu ditu metroak, Joanesena da lasterketa, gizonezkoen lasterketa, eta lehen urtean bezalaxe, gesto berdin-berdinarekin gainera, eta bai, hor da Urko bera ere, zorionak hauei biei ere, haze lasterketa oparitu diguten, naiz eta bizikletako sektorean ematen zuen beste korrikalari batzuk ere izango genituela azken talde honetan, baina indarra da, ikusten da hauek biak ere koska bat gorago egon daitezkela, eta hala egon dira, ez? Hirugarren, Aimar Murua bera, lehen urteko podium bera errepikatuz, honek naiz eta kameretan ezin izan dugun ikusi lasterketa borobila beteko zuen honek ere, eta hortxe, podiuma... Eta orain Elur, laugarren postuan Elur Urkola, gaztea, zorionak ere berari, denboraldi bikaina egiten ari da, eta aipatzekoa, orain aipatutako favorito guztiak, Mikel Arrasate, hor ere dago Aitor, Regia, eta hemen podiuma betetzera Enara Oronoz, jarritako pronostikoak beteta, eta gainera, honek ere lasterketa bikaina beteko zuen, bakarrik egingo zuen segurasko lasterketaren zati gehiena, gogortasunarekin eta zailtasunarekin, eta hori aipatzekoa da, errekonozimendu bat Enara berari ere, indar ustuta iritsiko zen, baina ez da nolanahiko podiuma, ez da nolanahiko orea podiuma konpartitzea Helene eta Ainhoarekin, maik hainbat eta aipatu duen bezala. Zateko zitzaiten ere gaur erregotea. Eta ziur Enara bera ere paper hortan izugarri gustura. Esan txalotzekoa lehenengo postuetan sartu dian guztiak egindako lasterketa, kasten ikuskizuna eskaini egute, eta ondorengo ere azkenean aipatu zizurkelgo duatloia oso karrera exigentea dela, eta gaurkoan bukatzea ere ez duela edonork lortzen, orduan irtera marran egon dian guztiei eta bukatzen dutenei zorionak, azkenean bi portu horiek igo bi aldiz, eta guzti horrek dakarren nekea eta esfortzua ez du edonork egiten, beraz zorionak denei. Orain jungo geha pixkanaka ikusten 4. postuan nik uste Nerea Kalbo sartu dela, eta 5. postuan Eneritz Urrutia. Esan bezala
txirrindularitzako sektorean espezialista eta duatloi honetan horrek punto nahikotxo ematen dizkizu. Eta ikusi egunez, oraintxe sartu da Aratza Izpurua, ere. Bai. Bai, sailkapenak ditugun nean jungo gea esaten denborak eta ordena. Bai, denbora ere ez daukagu zein izan den denbora, errekorra hortxe izango zen. Errekorra ere hortxe izango zen, Mali burumak dugu, errekorra kaso kendu diotelako. Baina, bai eguraldia eta bai giroa oso aproposak ziren, ez? Denbora honak ateratzeko, etzen igual ditxarrik, errepide ere egoera oso honean zegoen, eta horrelakotan ematen dira, ez? Errekor momentuak. Bai, eta ez zegoen ere aurreko asteburuan izandako berorik, ze azkenean ez da berdina gaurko freskotasunean giro ona, baino ez dago ambientea kargatua, fresko mantentzen da giroa, ez da berdina kondizio hauetan lasterketa egin, eta ez aurreko asteburuko 30 gradu buelta horiek. Azkenean gorputzak ez du berdin erantzuten bi kondizioetan. Bai, eta ikusi besterik ez dago, ez? Naiz eta ez izan lasterketa buruan jendea iristen ari da, eta estututa gainera, ez? Ikusten da ez dutela nolanahiko paliza hartu, ez dutela gutxi estutu, eta ikusi besterik ez dago, ez? Asko eta asko metara iritsi, eta lehenengo gauza lurrean etzatea da, ezintasunak bultzatuta noski, baina bueno, hori ere bada, ez? Duatloia, eta hori ere bada duatloi herrikoia, norberak dituen helburuak betetzea ere ona da, hemen oraintxe ditugu retransmisio setera gerturatzen Helene Alberdi eta Ainhoa Murua, biak ere pozik, biak ere irribarrez, eta bueno, ikusten da, ez, laguntasuna hemen Mali bera ere gerturatzen noski, eta bueno, gure partetik behintzat zorionak denei. Orain aipatu gurekin izango ditugu lasterketa buruan izan direnak eta lasterketako protagonistak. Bueno, zer modu zona, kontatu diguzu pizkan mesedez. Bueno, ondo. Gogorra da. Ibilbidea gogorra zen, bai korrika eta bai bizikleta, baina, bueno, egia esan polita. Helenekin batea eta lasterketa polita. Eta zer momentu aipatuko zenun lasaiena izan dela? Bueno, hor klabia izan da korrikako aurrenengo sektorian, pixkat iriki deula tartia, eta, bueno, bila batea azkenean bizikleta ondo konpondu dira, eta tartia joan bateria con teléfono, no me jodas, con el que batería batería.
Bueno, zorionak eta zer moduz joan da, dana? Eskerrik asko, egia esan ondo, ez? Azkenian, gogoan neukan zizurki probare egiteko, azken bi edizioetan ezin izan dut parte hartu, eta gogoan neukan, eta etorri eta ikusita nola joan den lasterketa, egia esan oso pozik. Eta kontatu guzu pixka bat, zein izan da momentu zailena? Bueno, egia esan korrika ondo gustura sentitu naiz, eta gero bizikletan eta gainera aldapa gora hainua oso erreskuten da, eta hor sufritu gehienak hankan nahiko gortu egin euskan, baina, azkenean lortu bete guztia, eta horien sufrituten hori, bizikletan aldapa gora. Eta zuretzako irabaztea ze suposatzen du? Esan duten bezala oso polita, ez? Azkenean gogoan neukan zizurkile egiteko, eta gainera irabaztia eta ikustia gaina nola jundan lasterketa bigarrena hainua izan dela, egia esan, amestutako zerbait eta oso polita. Mila esker, plazer bat izan da. Bai, ordin. Bueno, kontatu diguzu pixka bat, nola joan da, lasterketa? Bueno, hasiera batetik urko urten da ritmo fuerte baten, alik eta hurbilen jarraitzen saiatu naz. Eta, gero bizikletan alkarregaz joan gara, baina azkengo momentuen atzetik etorrean talde bat batu jaku. Eta, 8-9 pertsona jaitsi gara korrikara, eta, azkenengo korrikaldi zen dana desidu da, eta, bizkor nahi zeten lortu dut. Eta zein nahi izan da momentu zaienetako bat? Momentu zaiena? Ez dakit, lasterketa osoan ziren sufridu dut pila bat. Bai egize da atzetik etorri direnien beste 8-7 pertsona. Baina apur bat ikuspunt aldatu bate, da bai sufridu behar zala asko begehiago, ze atakek hasi gara, huekok eta zarratzen, eta hortxe izan da punturik kritiko nego lasterketako. Eta zuretzako irabaztea ze suposatzen du? Azkenean irabazti beti da politxe. Karrera bakotxa bere sarma edo bere puntu edeko, eta holako lasterketa polite herrikoi baten parte aizitia eta irabaz aizitia politxe da. Mila esker, plazer bat izan da. Zer moduz joan da, kontatu diguzu pixka bat? Ondo, pozik berriz podiume egoteagatik, berriz ere bigarren postua, joan ezen atzetik, beraz, pozik lasterketarekin. Lasterketa gogorra, bai korrika bai bizikleta, baina, emaitza ona. Zein izan da lasterketako momentu zaienetako bat, aipatzeko? Azken igoera duerik gabe, uste dut. Azken igoera eta korrikako lehenengo igoera bigarren sektorean. Azken aldapa hori ere gogorra, baina harrapatu digute horre laugarren igoeran. Ritmo aldaketekin eta hor momentu gogorra. Eta bigarren postuntan gelditzea zuretzako zer suposatzen du? Pozik, helburua beteta uste dut. Azkenean hemen kristo maila dago, bizikletan ondo moldatzen diren jende asko etorretzen da, nik ez naiz bizikletan haiek bezala moldatzen, baina ondo moldatzen naiz, baina esain beste. Eta azkenean zirkuita horrela izan da pozik horre egotea eta nire momentuak horre defendatzen nire postua, baina ondo, pozik. Mila esker, plazer bat izan da. Zuei.